Y epala uno kongi etorri Lastotxaplen kanalera. Hasi aurretik mi esker nire kanalaren jarraitzaile zareten guztioi izatez euskarazko kanal bat izatea eta dituan jarraitzaile kopuru hauek izatea niretzat placer handia da, zuek gabe kanal hau ez litzateke zer izango. Eta beraz, hemen, dakartizuet berriz ere aspaldiko partez Legends of Runeterra. Hau eta jongora partidatzoren batzuk jokatzera beste gizaki batzuen kontra. Aurrerago pentsatu daukan gitea mazo soil bat Freyorreko kartekin. Bueno, hori agian urrengo bideoan, auskalo no ekarriko dudan. Akizun moduan, garrantzitsuena disfrutatzea da, galdun zein irabazi hori gutxienekoa da. Beste youtuber batzuk, izango dira beti igoko dituzte, irabazten dituzten partida hemen, irabazten ditugun partidak eta galtze ditugunak ikusteko aukera izango dituen. Partea denak irabaztea ezinezkoa dela. A ver. Hemen. Ai. Vale. La oscuridad nos llama. Hori kentzan du barritik guretzako ondo. Vale. Vale, biak pikutara. Majarik ez badauka, ezingo du ezer egin. Bueno, inoiz ez da etxaila gutxi etzi behar. A ver, egiten duzu. Acercaos, que no muerdo. Ya, bueno. ¿Habéis oído eso? Elizeri doan gorroto apur bat bere loran eta oinarrituta dago. Ya, bueno. Un tributo al dios araña. A ver. Agian egingo dudana. Vale, agor. Vale. Eske Elizen nahiagut hiltzen bada. Armak ez ditu bat ere gogoko, beraz, gerridik entzen ditugu ondo.
asko gara, baina, bueno, hil. Vale. Baina Elise ¡No podrán conmigo! Bueno, se será guitarra. Ahí está. Te tengo. A ver si egiten duen. No hay lugar para los buenos. ¡Ya no! A ver. Vale, listo. Or. A ver. Aurrengo txandengo du bestea. Bizitza apur bat derrekuperatu. Bueno. Tengo claro mi destino. Txanda pas. Dales donde más duele. Deja tus cosas en la puerta. ¡El público me da la vida! Vale, eso. He trinchado pavos más grandes. Su. El frío no es el único peligro. Ya, bueno.
Hau izan daitezke gure zenengo ronda edo ez. Vamos a filetear bien fino. Recuerdo quién eras. Meh. Bueno, galduta dago. Arrasaré con todo. Capitán, adelante. Esta vez lo haré mejor. ¡Basta de cháchara! Sortxe berdin da. Sin disparos de advertencia. Da dago. ¡Cazador! ¡Cazador! Ah, bueno. Ez, bendito. Seguid avanzando. No, galdu dugu. Vale. Jarretu dugu. Hasiera. Asteroko kutxa. Ya se ve. Gaur izan dago gauza tokatu zizko. Arnok fornido. Gal de la primavera. Vale. Vale. Cómodo y normala. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero gustako zen zaizuela, eta horrek manga,